Kaixo motxian ebaieko kideak, espero dut oso ondo zaudetela eta iritsi da ja azkeneko astea eta azkeneko erronka. Eta zer baino lehen zoriondu nahi zaituzte eta aurretik egindako lan guztiarengatik. Zuen bideoak izugarriak izan dira, originaltasun aldetik, baita zuen arteko konplizidadeare ikusten zelako, humoretik ebai, farrasko egin dugu. Montaje asko ere oso ondo eginak zuden, lana hartu dezuen montaje horiek egiten. Eta zuen antzezpenetan eta aktore lanetan ere oso ondo aritu zeate eta zorionak horregatik. Eta hau da, azkeneko erronka, nire ustez zailena, edo zailena baino sorkuntza aldetik gehien eskatuko duena, eta da, ETS-ren, Entol Sarmientoren ametxetan kanta hartu beharko duzuen, horko melodia, justo aurkezpen honen, bideo honen aurkezpenean dago. Orduan, melodia hori hartu eta zuen letra sortu. Baloratuko da, humorea, humoretik jotzen baduzu, hobeto, gozagarriago. Baloratuko da ere hizkuntza nola erabiltzen duzuen, egokitasuna. Baloratuko da ere lana bera nola egiten duzuen, exekuzioa edo lana egiteko modua edo. Eta bukatzeko, nola ez, bideo guztitan bezala, originaltasuna. Baina horretan ez daukazue arazorik, ze ederki egin duzue. Horaxe, hori da azkeneko bideoa, sari banaketan ikusiko gara. Sariak banatzea badakizu ez dela bat ere erresa, danoi emaneiko genizueke dagokizuen zatia, dagokizuen saria. Baina, batzuen artean aukeratuta, holaxe gelditu dira emaitzak eta hoiekin batuko gara. Eta bestela ez daukat beste zer gehitzekorik, plazer bat izan da, zuekin 4 aste hauetan egotea, erronka hauek botatzea eta erantzuna jasotzea. Eta jarraitu horrela, jarraitu sorkuntzan, euskaraz, eta laizterra arte. Aio!